Ainhoa Agirrebeña, kaixo. Kaixo. Tira, Kuku Baso elkartea bertako basoa berreskuratzeko helburuarekin sortu zen, zergatik? Bueno, hasieran ikusten dut izan zala hainbat hiritarroi pixkat eta batez ere pandemia garaixan, ezta? Danoko lan pixkatxoa mendialdera irtetzera hori baino gehiago bihartu gintuzten garai horretan, pixkatxo bat igual konstiente ginen zein egoeratan topatzen ginuzen gure basuak, landaketak, mendixak, eta ikusten ginen pixkat pandemia aurretik txingola marroia edo banda marroiak zer nolako kalteak eragitzen zituen, eta horren ondorioz, hainbat sail guztiz matarraza bidez edo arraseko mosketa bidez guztiz desegin da, eta pixkat inguruan benetan triste bezala, ez da? Eta batez borrek sortu zozkun pixkat kezka bat, ez? Esaten ginoan, oinarte gauzak indien moduan izanak ona ekarri bagaitxu, hemendik aurrera zer. Orain artekoarekin desadoz, aurrera begira zer, zuen ustez nolakoa izan behar du basuen kudeaketak, ze helburu finkatu zen dituzten? Gure kasuan, azteko gure helburu nagusietako bat izan zen Bergara mailan herri lurrak berreskuratzea, ze oso portzentai altu baten esku pribatuetan zeren, baina gero pixkatu orokorrian esan da, azkenean guk uste dugu basuak beste hainbat ez dakit, itxasuak eta pixkat naturak orokorrian badauzkala guri emateko gauza asko, ez bakarrik kudeaketa edo onura ekonomikoa dienak, eta gainera guretzako bihar-beharrezkoak dienak. Eta gero noski, pixkatxo bat pedagogia lan itxia, askotan egisa da, gero eta urbanuak gazen gizarte honetan, naturarekiko eta mendiarekiko lotura hori desegitzen jun izan dela. Zer dan zuen ustez guztion onerako izango litzatekeen hori? Zuek eredu jasangarri moduan ulertzen duzuen hori, esate baterako zer landatu beharko litzateke? Guk usten dugu hasteko baso bat ez da zuhaitza bakarrik. Baso bat osatzen dabe, zugaitzek, animalixek, hainbat aspektuk, azkenean ekosistema konplexu bat izaten da, eta orduan guk uste duguna dela, hori zaindu behar dugu, zaitxik frogatuta dago azken urtetan bioaniztasunean izugarrizko berakada emon dela. Zer da baso jasangarri bat? Hori, bioaniztasuna sustatuko da bena, airea garbitzuko da bena, jendiari emango dutzen aukera aisialdian gozatzeko eta ibiltzeko, hainbat balore ekosistemikoak deitzen jakue gaur egun, eta hainbat arlo desberdin. Adibidez, uren kudeaketa be oso garrantzitsua da. Hainbat arlo desberdin die, eta danak hartu behar diela, hori da guretzako jasangarritza izatea. Pixkatxo bat, dana eukitzea kontutan, ez finkatzea bakarrik, helburu bakar baten. Izan dela pixkat gure ustez, oinarte gertatu dena. Hemen Ainhoa Agirre Etxeberriko lursailean gaude, eta hau zuentzako erakusleio moduko bat ere bada. Konta iguzu zergatik eta zer dan bertan daukaguna? Hasteko izan da gainera gure lehengoko saila, lehengoko eskuhartziak egin dituguna, eta da sailtxo bat lagapenean jaso ginuna. Lagapena da azkenean lan itxeko modu bat nun lurjabia jabetza eukitzen jarraitzen dau, lursaila beraiena da, baina ematen dotza kasu honetan Kuku Basori, hainbat urtetarako kudeatzeko eskubidea kontratu pribatu baten bidez. Urte kopuru baterako izaten da beti? Gure kasuan 25 urtetarako. Bi lagapen sinatu ditugu, bi sail txikitxonak, eta bisetan 25 urtetarako inditzugu. Hau, sail hau konkretuki aurretik larre izandakoa zen, beraz ez egon berezko olako birsortze potenterik, zen leku batzuetan, gero azken finean batzuetan behor zalantza sortzen da, eta hartzen duzu eta landaketa eta
bueno, edo bai, edo ez. Ze batzuetan ez da beharrezkoa, batzuetan natura badator bere lana egiten, eta berez badoi garai baten egondako espeziak bir sortzen, eta bar. Baina kasu honetan larria izandakoa zen, eta orduan, bueno, pixkat eskutxo bat bota dut zau, bai? Pixkat denpora horrek moste aldera, eta bai, eta gisa da guretzako, hau da pixkatxo gure sail kutxuna, ez da? Porque, hemen inginu zen 3 momentu ezberdinetan inditzugu landaketak, ikusten dozuenez gure mintegitxua sortu dugu bai, eta bertan daren landariak die inguruan jasotako eskurretatik sortutakoak. Eta, bueno, aurten ja gutxi batzuk landatu ditugu ja, eta, bueno, helburua da, poliki-poliki gero landaketetan erabiliko ditugun zuhaitz landariak bertatik ateratzeko jutia. Eta hemen, ze espezie sartu dituzue? Pixka danetik, beti bezala saiatzen pixka danetik sartzen. Sartu dugu bereziki aritza, lizarra, agina, gorostixa, makatzak, elorrixak, saiatzen gara pixkatxo bat gauza desberdinak sartzen. Eta gero hemen hor bekalde horretan bereziki artia sartu dugu, nahi baduzu ikusten dugu. Ze, bueno, hor lurzorua oso eskaxa zen eta haitz asko zegoen, eta orduan horretarako bereziki egokia zen artia, eta gainera uste dugu ikusitza pixkat inguruan perimetruan daren zuhaitzak ikusitza lehen hartadi bat izango zala. Orduan, bueno, pixkatxo bat, beti saiatzen ga hori pixkat kontutan eukitzen, ez da, zer egongo litzaken lehen, ze azkenean hori da berez indarrez aterako dana, ez? 2021 bateko maiatzean sortu zinetenetik ari zarete, apurka tartean Bergarako Udalarekin hitzarmena ere sinatu duzue, zertan laguntzen du horrek? Guretzako lehen aipatu dugun helburu nagusietako bat herri lurren berreskuratze horretan ezinbesteko erremintza izan da, ezta. Honezkero bi lur erosketa deialdi zabaldu ditu udalak, bat 2022an aurra itxita dagoen, eta 2023koa orain dela gutxi esleitu da, eta atera die baia. Eta, bueno, horre itxen dena da, deialdi bidez, deialdi publiko bidez, lur jabiak, interesa daukenak, beraien lurrak eskaintzen dutze udalari, eta baldintza batzuekin, argi eta garbi, eta lehentasunak finkatuz, itxen da erosketa bat, ez? Orduan, hori guretzako oso garrantzitsua da, ze, karo, azkenean baliabide diru baliabide horrek guk ez dauzko, guk ezingo ginuke hortik jo. Orduan, guk lana eta beraiek. Hori da, eurek erosketa egin eta zuek kudeatu ostean. Bai, kudeak eta berez herri lurrena udalarena da, baina, gu beti gare, guk bi lagapen horrez gain, egin ditugun eskuartzeak herri lurretan izan dira. Herri mailako elkartea delako, Kuku Baso ezagutzen duzue, halako izaera duen beste elkarterik hemen inguruotan? Bai, badare, adibidez Plentxin badago, Soraluzeko baso-biziak elkartea, Eibarren eta Elgoibarren be bai, Lorrixo bat Txondo inguruan be badago. Bazkidek finantzatzen zaituztete, zeintzu dira pixka bat ez zuen helburuekin, zuen proiektuarekin bat egiten duten norbanako eta herri eragile elkarte horiek? Norbanakoak hori 115 bat bazkide inguru eukiko ditugu oin, eta gero dozena bat bazkide babesle deitzen ditugunak, izaten dira enpresa, denda, taberna, beste. Eta gero badare inguruko, azkenean gero gu pixka proiektu gaitzen dugu lan, bai? Adibidez, kasu honetan bezala, sail hau eskuratu ginunean, prestatu ginun proiektu bat, aurkeztu ginun udalian, eta gero beste hainbat lekutan, pixkatxo bat dirua lortze aldera. Orduan, bazkide izan barik badare enpresa kooperatibak inguruan darenak, aldaben einean eta interesa dauken einean laguntzen dozkoenak hori proiektu konkretu horreitarako. Eta Kuku Baso elkartearen izena nondik dator? Kuku Baso dator, ez dakit ontsen ikusiko dan, baina handagon zubi handi hau da abiadura handiko trenan zubixa, eta bukaeran lehen zegon basotxo bat, deitzen zen Kuku Baso. Pasatzen dena da, abiadura handiko trenen lanek deus estatu egin zeben, hor tunel badago eta dia desagertu zen. Orduan pixkat, oroigarri moduan edo behintzat desazteko,
erabaki ginen izen hori jartzea. Eskerrik asko, Ainhoa. Zeuei, mila esker.